Mari Domingiren Errepublika Magikoa. Zatozte lagunekin edo etxekoekin eguberri berrienak gozatzera. Mari Domingik pozik egingo dizue harrera bere etxean. Eta opariak nola prestatzen dituen azalduko dizue. Zuk bidalitako gutunak nola irakurtzen eta aztertzen dituen ere esango dizue. Gustura erantzuten ditu oparien inguruko galderak. Neguko hotzak kentzeko, Mari Domingik salda egiten du. Nahi duten guztientzat, zuretzat ere bai nahi baduzu. Ezagutu nahi duzue eguberri berriena? Hementxe duzue, Mari Domingiren Errepublika Magikoan.